Korrika egin ondoren, atxeden pixka bat hartzeko eguna da. Ez dakite gaur ote den atxeden hartzeko eguna gure gonbidatuarentzat, agian bihar edo betzi gehiago izango da. Ane Lordi, korrikako koordinatzailea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaur alda, atxeden hartzeko eguna, hartu duzu atxedenik? Bueno, egia da lasaiago gabiltzala, atzo ere ospatzeko tartea hartu gendun, merezi ban moduan egunak, baina atxedena bihartik aurrera etorriko jaku bai. Bueno, entzun zaituztegu dagoeneko balorazio bat egiten, datua ditut, 4.900 eramaile, lekukoaren eramaile, 2.800 lekuko aldaketa, ez dakitzen olako balorazio egiten duzu, zer da zuentzat? Bai, balorazio oso positibo egiten dugu, ikusi dugu oso jendetsua izan dana, oso zaila da jakitea zenbat jende batzen dan korrikara, batzeko moduak be askotarikoak direlako, baina bai datu horretan argi ikusten da Euskal Herritar asko batu zaizkigula bidean. Eta gero ez bakarrik bidean bertan, zuzenekoak ere eukidauen jarraipena izugarria izan da, 1 milioi bat luze ikusle izan ditu. Gutartean, Bai. Gu ibili gara, denak bezala. Asko badauka zerbait, streaming horrek badauka zerbait kateatzen duena eta engantzatzen duena unkiduraz betetako eta emozioz betetako momentu asko bizi izan ditugu aurten korrikan. Zuk bakarren bat aukeratu nahiko bat zenu, zein aukeratuko zenuke? Oso zaila da, hori betiko galdera izaten da baten bate aukeratzekotan askotarikoak dira eta oso desberdinak danak, baina beti egoten da sorpresatxoren bat, nik familian kilometro oso berezi bat egin nuen, baina bestetik bebai badauz, korrika inklusiboa dela, erakusten da hori esan une asko eta lekuko eramaile oso berezi asko, jente heldu asko bebai, 100 urtetik gorakoak ere izan ditugu lekukoa eroaten, orduan horrelako momentuak beti dira bereziak eta normalean politenak sorpresaz harrapatzen dozu zenean. Momentu unkigarrietako bat baita ere atzoko Baionakoa, amaiera zelako eta eraberean jendetza bildu zelako bertan mezua irakurtzeko, entzuteko, zu nola bizitzen zermen atzoko Baionako amaiera hori? Bai, da oso berezia izan zala, jendetza bildu zan, irudiak ikusita, izugarria da, Donostiko bulebarra gogoan dekogu, baina Baiona ez da atzean gelditu, Euskal Herriak erantzun dau, eta jendetza bildu ginenan, eta Garazi Arrularen mesua benetan zoragarria. Zergatik, Garazi? Zergaitik Garazi edo zergaitik ez. Zergatik ez? Hori da. Azteko bada mesugile Nafarra lehenengoa bera, orain arte Nafarrik ez dugu izan mesugileen artean, emakumea gaztea erreferentea itzultzailea hizkuntza dauka egunerokotasunean lan tresna, baina bizi ere euskara bizi du. Eta, iruditzen zitzaigun oso egokia zala, beste eredu bat, orain arte agian jente publikoagoa, ezagunagoa izan da, eta atzo galderetako bat hori izan, ez? Garazi, sorpresa izan da, baina nik uste sorpresa positiboa eta ekarpen handia egin diola. Entzuna egingo dugu, Garazi Arrula. Hizkuntzaren dimentsio guztiak izan ditzan hiztunak, gizartearen arlo oro busti beharko du hizkuntza politikak. Basoak, soroak, plazak, lantegiak, pantaiak, iruditeria. Egunerokoa hartu beharko du biziko bada, Beskoitzen, Eguesibarren, zein Bizkarsoro orotan. Gutarik bakoitzak anitz hizkuntza ukan ditzake. Euskarak gu baizik ez gaitu. Kontingentzia planik ez, egiazko trantsizioa nahi dugu. Eta izanen bada, kolektiboa antolatua eta lotxagabea izan beharko du. Elkar zainduz, bidea bizigarri eginez. Afektuaz ere ari baikara, afektatzeaz. Konplejuri gabe, erabakitasunez bezala, aizpatasuna izez. Udaberrian ere kantatuko dugu zozok. Bizi gareino kantatuko dugu. Bizi deino, herri honek euskara dantzatuko du. Ez nadadila piztia, zerenke hausaindu duelako izanen da, eta guk badakigu sua egiten. Biba korrika, arro herria! Horitzea Garazi Arrularen mezua, zena barmenduko zenuke, bere mezutik? Esaldi asko, nik uste dut parlatxo pila bate
bota zituela Garazik atzo, sua piztu da, atzoko Baionako irudi hori bada herri gogo baten isla argia, eta zu hori mantentzea dagokigu urrengo hilabeteetan eta lan egiteko bide berriak aurkitzea. Aurtengo korrika beste guztiak bezala, baina agian bereziki aldarrikatzailea ere izan da. Azterketak euskaraz lelo hasieratik jarri zen lehendabiziko lerroan, eta 2000 eta piku kilometro horietan, ez da, ikusi dugu hortxe lehendabiziko lerroan. Aukera ona izan da agian borroka hori gizarteratzeko eta jende artera zabaltzeko? Bai, uste dugu korrika honek eduki dauen berezitasuna ere badala omendua inoizko presenteen egon dela. Azterketak euskarazen aldarria, lasterketa osoan zehar, edozein lekuko eramaien eskuetan egonda aldarrikapena, eta horrek aitortza ematen dio bai egitasmoari eta ezagutzera emoteko usteot bosgorailu ona izan dela korrika. Lehen aipatu duzu, ez da, adin guztietako korrikalariak, euskaltzaleak, korrika inklusiboa, momentu hunkigarri asko izan direla. Inoizko korrikarik anitzena izan da urtengoa? Uste dugu bai, ez gero eta gehiago dira korrikara hurbiltzen direnak, gu saiatzen gara bai arloka kilometro bateratuak egiten, azkenengo 10etan ere hezkuntza eragileak eskutik joan dira, alderdi politikoak ere bai, sindikatuak ere bai, egunerokotasunean bateratze hori ez da ematen, eta uste dugu oso garrantzitsua dela euskararen aferan, euskarak batzen bagaitu zergaitik ez dugu elkarrekin korrika egingo. Lehen ere aipatu dugu, ez da, streaminga, orain irudiak ikusten ari gara, nola ez streamingeko irudiak berriz ere. Korrika analogikoaz gain korrika digital bat sortu da? Bai, nik uste dut izugarria izan dela, egia da ez dutela zuzenean edo jarraitzeko eta sare soziala jarraitzeko aukera askorik eduki, etorriko dira hurrengo asteetan tarteak bebai, baina bai, sare sozialetan oihartzuna izugarria izan da, Instagramen pila bat jarraitzaile gora eta zuzenekoari lotuta jente asko. Bai. Eta orain zer, hainbeste kilometro egin ondoren, hainbeste streaming eta unkidura eta emozioen ondoren, gaur astelena da, bihartik aurrera zer? Bueno, bihar oraindik edabideak hartatzen jarraituko dugu, lan batzuk ere egiten eta atsedena hartu, eta laster baten balorazioak, memoriak eta ekainerako hurrengoari begira. Ikusiko dugu irudietan, amaiera hori zuek nola ospatu zenuten, hor saltoka, aritu zineten borobilan jarrita, elkarri bizkarretik helduta, eta bar, bukaera horretan zer sentitzen da? Bueno, oso berezia izaten da, ez da, jente honek lasterketa osoa egin izan da, 14 orduko txandak, galtzen dozu egunaren zentzuna, orduan oso momentu bereziak eta ospatzeko momentuak eta askoa ekideak, beste batzuk hurbilekoak eta eskertza momentua ere bada hori. Aekak gustora amaitu du aurtengo korrika, pozik dago? Bai. Oraindik goiz da datuetan eta sartzeko, ez? Guk uste dugu euskararen aldeko kontzientziazio hori bai eragindala, 11 egunez euskara lehen lerroan egonda, eta beste alde batetik baliabide ekonomikoen bilketaren berri emoteko goiz da oraindik, baina egia da, harrera ona izan dauela eta uste dugu positiboa izango dela. Eta baliabide ekonomiko horiek zertan erabiliko dira, lehentasunak nun daude? Bai, guk oso egitura aldetik berezia da, EAE eta Nafarroan kooperatiba garelako, eta hor sartzen da bebai ABek zabaldutako finantziazio lerroa 4 ikasturterako aurrez aurreko eskoletarako, orduan gero badaude autoikaskuntza, jardunbiko, online, barnetegi eta beste hainbat kontu ez direnak horretan sartzen, eta etxe barruan erabaki gendun danontzako baldintza berak bermatuko genituela normalizazioan, euskaren normalizazioan lana egiteko izan aurrez aurreko eskolak edo ez. Orduan horretarako egin dugu korrika. Korrikaren koordinatzaile nagusi bezala lehenbiziko aldiz ikusi zaitugu aurtenan, errepikatzeko prest edo... Bai, goiz da oraindik, ez? Baina, bai, gogotsu, pozik, taldean egindako lana dela esan izan dute beti, eta taldeari esker aurrera guazela, eta hori agerikoa da. Orduan, orain atzuden hartu eta aurrera begira gero. Elkarlan polita izan dugu gure ustez behintzate zuekin guk ere, bibalariarekin zuen atzetik ibili gara, ez dakit zuen zer iruditu zaizuen? Bai, oso gustora, gero Aritz eta Xabi egon izan dira furgonetan, topo egin du haiekin, bigarren edizioa bai, orduan, elkarlana posik, bikaina,
eta urterik urte errazago. Bakizu Txabi gure kameralaria menorkia delako eta euskara oso ongitze egiten duelako. Gaur goizeko 8etan euskaltegira joan dela, baina itxita zegoela euskaltegia. Oso ondo, oporrak, ez da? Noski oporrak, baina joan eginda, Esan diogu, zu izango zara gaur goizeko 8etan euskaltegira joan den bakarretakoa. Seguruenik. Gaur etzen eguna. Hori da. Leku askotan zabalik, atzo txandak Baionan, aekide askok, baina ziur gaur euskaltegi asko ere zabalik egon direla. Oso, izango diogu Baionara joateko orduan, ez da? Ane, mila esker benetan bisitagatik, zu atxeden alduzunean, eta ja hasi prestatzen urrengo korreka, badakizu, denok, hemen gauden guztiok prest egongo garela. Oso, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ane, eta